Azaldu eguzu zein izan zian sorrerako helburuak museo hau sortzeko. Bueno, bi helburu nagusienak izan ziren. Lehenengoa, biltzea hemen gure historia, makina herramientako historia parte basati bat, ez da? Eta hemen martxan eukitzea. Da bigarrena izan zen erakusteko erakasleari, EMH-ko erakasleari, ikasleari, nola egite ziren lehen makinak, ze fundamentua zeuken eta zer mekanismoak erabiltze ziren. Elektrodomestiko bat bezala, ez da? Da ez da ikusten zer daun barruan. Da hori jakintzea zer daun barruan, zergatik mekanismo hori funtzionatzen duen eta nola funtzionatzen duen, hori izan beste helburu bat. Da lehengo makinean oso ederki ikusten da hori. Da garrantzitsuena, martxan dagoela museoa. Makina guztiakin piezak egin daiteke. Da hori ez da ikusten munduan zehar, ez da ikusten inorez. Hau da, ezaugarri nagusizia izango litzake, orain dela 100 urteko makinak, bere garaian egiten zuten modu berdinean lanian ari dira. Ikusi daitezke, hori lortu duzue mantentzea. Hor lana izugarria egin da. Lehenengo selezioa egin, gero makinak bilau eta ekarri honea, gero reparazioak egin batzuek bazeren ibili barik, beste batzuek fantazien igual pieza batzuek, pieza berriak egin, da martxan jarri. Da azkenian egin taller bat, museo taller bat, dana egiteko makina guztiakin. Da hori da garrantzitsuena, da aldia hundilena beste begira, ze erronka ditu museuak? Lehenengoa, mantendu museoa, behintzat, eta gero zabaldu museoa. Jente gehiago etorri dela, jente gehiago ikusi dela nola egiten diran gauzak hemen, ze makina daukagun, eta azken finean, makina erramientako industriei laguntzeko, ez da? Zeratik, jentea etortzen danean honea, ikusten da benian ze tradizioa da hemen nola egiten diran, nola egiten ginen gauzak, gero hobeto ulertzen du zergatik orain hain ondo egiten dira makina herramientak Elgoibarren. Momentu